Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo, Riart Companytik Idoia Rodriguez izango dugu, apirilaren 28an Gaiarre Antzokian aurkeztuko duten rago emanaldiari buruz hitz egiteko. Ondoren, Jon Ugalde izango dugu, bere artistikoaz, DJ Bull ezagunagoa dena. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1872an, bigarren karlistaldia gisa izendatu ohi den herri altxamendua eta guda hasi zen Hego Euskal Herrian. Espainiako estatua ezegonkortasun politiko, sozial eta ekonomiko betean zela, Hego Euskal Herrian estatu karlista eratu zuten foru aldundietan oinarrituta. Hiriburuak eta beste zenbait hiri, halere, liberalen kontrolpean zeuden. 20 urte lehenago Zumalakarregik egin bezala, bigarrenean Santa Cruz apaizaren aginduetara, gerrilla gerra praktikatu zuten karlistek, batez ere Espainiatik altxamendua zapaltzera ekarritako tropen aurka. Karlisten 1876ko porrotarekin foruak deuseztatu egin zituzten. Urte betera, garagardoaren matxinada hasi zen Frankfurten. Hiriko garagardogileek prezioak igotzea erabaki zutenean herritar asko istiluak antolatzen hasi ziren, eta polizia prusiarrak armada ere deitu behar izan zuen ordena berrezartzeko. Matxinadak iraun zuen egunetan, manifestazio bat burutu zuten gortina batekin egindako bandera gorri baten atzetik. Prentsak gertakaria ideia komunisten edatzeari egotzi zion. Izan ere, 1854ko eta 1918ko iraultzen arteko gertaerarik bortitzena izan zen Frankfurten, hainbat hildako eraginez. Garai hartan garagardoa oinarrizko elikagaia zen langile klasearentzat Alemanian eta lortu zuten garagardoaren prezioaren igoera ekiditea. 1976ko egun berean, apirilaren 21ean, Espainiako Guardia Zibilek Amparo Arango Leitzarra atxilotu eta torturaren aurpegi bilakatu zuten. Muñekas kapitainaren basakeria pairatu behar izan zuen. Hilzorian, medikuak ospitalera eraman zuen. Zeruko argiak Arangoaren gorputz ubeldua erakusten zuten argazkiak zabaldu zituen. Euskal Herrian tortura bezala erakutsiz. Nazioartean sona handia izan zuten argazkiek, eta Manuel Fraga ministro frankista estu hartu zuten Venezuelako telebistan. Azkenik, 89ko apirilaren 21ean, Game Boy kontsola merkaturatu zuen Nintendok Japonian. Jokoak kartutxo bidez kargatzen zituen bideo kontsola eramangarria zen, eta sekulako arrakasta izan zuen. Europara hurrengo urteko irailean iritsi zen. Garaiko lehiakideen aldean teknikoki eskasagoa bazen ere, bere prezio baxuagoak eta bateriaren iraunkortasun handiagoak salmenta handiak ekarri zizkion. Fenomeno kultural bat izan zen. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Beste begirada. Egik Lartigoren La Familia Belier, Iturramako zibiboxean doan, aurrez izena emanda. Ostiralean, Puntos de Vista jaialdia, 6-9 urte arteko aurrendako lantegia, Objetos Fantásticos. Ponpeloko zibiboxean izango da, arratsaldeko 5:00 7:00 aurrez izena emanda 2 euroko sarrerarekin. Larun batean, beste hainbat ekitaldirekin batera, liburuaren mundu eguna. Txotxongilo eta antzezle antzerkia, El Gran Traje. Iturramako zibiboxean izango da arratsaldeko 6:00, 3 eurotan. Azkenik, igandean, arratsaldeko 7:00, liburuaren mundu eguna. 18 urtetik gorakoentzako ahozko narrazioa. Hitzen lapurra, Dorleta Kortazarren eskutik, Kondestable zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Barzenasek agerian utzi du Rajoik Alderdi Popularraren diru kutxaren berri bazuela. Lehenengo puntuan, diru zainoiak agerian utzi du kitxen ustelkeriaren epaiketan egindako testigantzan. Bigarrenean, dioenez, presidente ohiak kontabilitate paraleloaren sistemaren dokumentuak suntsitu zituen. Hirugarren puntuan, dioenez, kasu hau Peperen egoitzan hasi zen, ordenagailuko datuak ezabatuz. Argazki nagusian, Jessica Basko eta Byron Zapata, kolonbiarrak, pozik Iruñeko posta bulego batean erregularizazio prozesua amaitu ondoren.
Honen titularrean, paper batzuen atzean bizi da. Erregularizazioa eskatzen dutenek 5 hilabeteko bizilekua frogatu beharko dute. Tartean, horiz, Osasuna eta Atletik sentimendu desberdinekin iristen dira derbira. Bestetik, Alan Berliner zinemagileak dio, artearen doaina gizakiek munduari begiratzeko modua aldatzea da. Eskuineko berrietan, Ameriketako Estatu Batuek eta Iranek erasoak egin dituzte elkarrizketa berri bat hasi aurretik. Azpian, hezkuntza ikerketek aurrezkuntzako ikasgelen itxiera atzeratzea aztertzen dute. Behean, Orkoien 2000 apartamentu eraikitzen hasi da, erdiak aseguratuta. Jarraian, eskuinak napardik emakumeei betoa ezartzen jarraitu dezakeela defendatzen du. Azpian, funtzio publikoaren estatutuak ia ez du aipatzen lan telematikoa. Azkenik, Paula Ostiz txirrindulari gazteak debuta egingo du Nafarroako klasikoan. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Aurretiko hitzorduak Nafarroan ilarak saihesten ditu erregularizazio prozesuaren hasieran. Kalkulatzen da 10.000 etorkinek beren egoera hobetu ahal izango dutela. Iruñeak urtean 1000 autobus txartel baino gehiago banatzen dizkie etxerik gabeko pertsonei. Irudi nagusian, ezkerretik Francisco Ramírez, Maria Díaz, Francis bere semearekin eta Silvia Cabrera, atzo Sarasateko postetxean. Honen lerroburua, horren zain geunden, gobernu zentralaren neurria itxaropenez onartzen ari direnen testigantza. Eskuineko berrietan, Barzenasek Rajoiri leporatu dio Peperen diru funtsaren progak suntsitzea. Jarraian, emakumeak filmatu zituen irakaslea, izugarrikeria iPhone gorri batean. Azkenik, Napardik ez ditu emakumezko kideak onartuko, berdintasun ministerioak hala egitera behartzen duen arren. Goiko berrietan, Ingastro, diarioren gastronomia jauzilaria. Ondoan, berako txorrotako urarekin arazoak. Azkenik, Osasunak Europarako borrokari ekin dio berriro San Mamesen. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak eta argazki nagusiak. Realeko jokalariak autobusaren gainean, zaleei kopa erakusten, atzo Donostian. Festa txuri urdin biribila. Beheko berrietan, mundua argindarraren aroan sartu da, nazioarteko energia agentziaren arabera. Jarraian, hilararik ez etorkinen egoera araupetzeko bulegoetan. Azkenik, Lourdes Iriondoren ipuinak eta antzeslanak berreskuratu dituzte 2 liburutan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpen iraganeko ekintzek susmagarri bihurtu dute Teheran. Adierazpen eta eraso kontraesankorren artean, aurreko akordioen urraketa ahaztu gabe, Iranek seinale positiboak eskatzen dizkie Ameriketako Estatu Batuei, Pakistanek dagoeneko prest dituen negoziazioetara itzultzeko. Argazki nagusian, Realak zaleen maitasuna jaso zuen Donostian eta bueltan itzuli zien. Realari ongietorria emateko Anoetatik alderdi ederrera egindako desfileak jendetza bildu zuen Donostian. Finalak jokatzea gauza handia baita, baina irabaztea egundokoa. Ezkerreko berrian, Bulgariak ustelkeria zigortu eta Radev aukeratu du, Europar Batasunak mesfidantzaz begiratzen dion bitartean. Eskuineko berrietan, Lakuako dekretuak etxebizitza sozial garestiagoei ateak irekitzen dizkie. Jarraian, txostena Agustingoiko etxea. San Frantziskoko auzoak estigmak astintzen ditu. Ondoren, gazteak baikorragoak dira enpleguari buruz etorkizunari buruz baino. Azkenik, literatura. Lourdes Iriondoren lana berargitaratzen ari da memoria kolektiboaren ekintza gisa. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Mikel Baztan, lore zaintza jasangarriaren bitartez eta auzolanean herria eraldatuko dugu. Maiatzaren 8tik 10 Agoitz Loretan ekimeneko 2. edizioa antolatu du Agoitzuko udalak. Ingurune berdeagoa lortzea, herriaren bizikalitatea handitzea eta turismo jasangarria sustatzea dira helburuak. Eskuineko berrietan, Goian, Bilbotik Europara, asteburu lasaia izan du Osasunak,
Kopako finalak liga geldiarazi baitu. Nafarrek derbi garrantzitsua jokatuko dute bihar San Mamesen, Atletiken aurka. Behean, UEUk erdi prezioan jarriko ditu salgai bere argitalpenak liburuaren egunean. Udako Euskal Unibertsitateak aurten plazaratu dituen nobedadeen artean, Peter Wollebenen Zuhaitzen bizitza ezkutua, Unai Fernandez de Boteñoren etxearen korapiloa nola askatu, eta egile askotarikoen ahotsak biltzen dituen bide desbideratuak liburua aurkitzen dira. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Idoia, zer moduz? Oso ongi, baita ere urduri, ez? Rago pieza aurkeztu behar dugulako gaiarren, eta gogo askoak baita ere, baina urduri. Zuk esan bezala, datorren aste artean okerrez nago, Bai. gaiarren aurkezten duzue Rago ikuskizuna. Horretan sartu baino lehen, konta eguzu pixka bat Riart Company zer den, nortzuk zeraten, zer egiten duzuen pixka bat? Vale. Pues Riart konpainia bikideko konpainia bat da, non egiten dugu garaikideko dantza. Baina nahastu egiten ditugu beste gorputz disiplina batzuekin ez, pues, dantza urbanoa, parkurra eta baita ere akrobaziak. Eta barruan baita ere gogoak ditugu irudia ez, audiovisualak erabiltzen eta beste plastiko pues, disiplina batzuk sartzen bertan. Nola sortu zen ekimen hau, Riart Company hau? Pues farregarria da, baina pandemia eta gero. Sortu egin genuen gubio, Rafa eta nik. Non betidanik ezagutu egin gara, 16 urtetatik, baina inoiz genuen ezerrez partekatu, ez? Orduan, beti entrenatu edo konpetizioetan egon gara biok, baina ez lana biok batera egiten, ez? Eta esan genuen zergatik ez. Harreman hona zuneten dagoeneko? Bai. Eta hor, Riart Company barruan sortzen duzue orain Rago ikuskizuna. Zer da ikuskizun hau? Bueno, uste dut bidai poetiko bat da, ez da zerbait konkretua edo literala edo narratibo konkretu bat, baizik eta emozio asko eta etxe baten bila, baina ez da etxe fisiko bat, baizik eta gure barruan dagoen etxe hori, ez? Nondik sortu zitzaizuen burutazio hau? Pues pixka bat pertsonalki, esan genezake, eta baita ere bilatu egin nahi genuen identitatea, eta barruan dagoen monstruo hori batzutan eragin izanen duela gure bidaietan aukerak emateko edo hartzeko. Eta, bueno, nola eraikitzen garen paso guztietan eta ez garen pertsona berbera, ez, bidai hontan. Aipatzen duzu etxearen kontzeptua, ez denok ulertu dezakegun etxe irudi fisiko hori. Nola ulertzen duzu zuek etxea, hain modu subjektibo batean edo... Bai, oso, ez da esan dudan bezala leku konkretu bat, baizik eta zerbait abstraktoa. Non badagoen espazio edo leku zure barruan, sentsazio hori non berotasuna edo toki hori ez duzuna ulertzen non zauden, baina eragina daukana gizakiaren ohiko egunetan. Zuk topatzen duzu leku hori zure barruan? Bai. Bai. Uste duzu mundu guztiak topatzen duela edo gehiago edo gutxiago gustatzen zaiola? Uste dut bakoitza badauka leku bat, nahi duen bezala nola dekoratuta, ez? Eta batzutan ilunagoa da, beste batzutan argitasuna gehiago dago, beste batzutan kide gehiago daude. Eta horrek harremanetan baita ere eragina dauka, no? Nola elkar eragiten garen batzutan baita ere, ez? Kanpotik. Aipatzen duzu baita ere isolamendua eta berreraikuntza.
hitz nahiko potenteak, zer esan ez horrekin edo nondik daukazue interes hori? Pues, uste dut badela gaurko eguneko pues, gai bat, ez? Orduan, nik esango nuke, gaudela, aldibidez pertsonalki, esango nukela, gaudela betidanik ikusten gure barruan edo gure bizitzaren gaietan nondik eta nola joan genezake gauzak objektiboak ez, hartzen eta konsegitzen eta aurkezten eta lakoak ez. Orduan nigatik esango nuke dela baita ere gehiago pertsonala. Eta, ez dakit hitz egin dezakezun, baina Rafaren ikuspuntutik zer izan daiteke isolamendua eta berreraikuntza? Bueno, berak kolonbiarra da. Orduan, berak behar bada isolamendu hori izan zuen hortik etortzen onuntzaino, 12 urtekin. Orduan, eragina izan zuen kideak ezagutzeko, kultura berezberdinin batean sartzeko, ohiturak eta guzti ez, pixka bat antolatzeko, eta bertan beldurrak, ezakit bertan behar bada beste emozio batzuk baita ere eragina izan zuten. Guzti hau nola adierazten da, edo nola espresatzen da mugimenduen bitartez? Bueno, mugimendua eta daukazuen guztia esan nahi dut, baina pixka bat hitzik gabe gaur egun dena da hitzen bitartez, eta asko errazago komunikatzen gara askotan, baina zuen kasuan nahiago zuen mugimenduaren bitartez. Nola egiten duzue hori? Pues abstraktua da, ez? Batzutan, nik esango nuke, batzutan hitzak oso konkretuak direla, no? Eta eramaten gaituztela bide batera konkretuki, baina gorputza handixeagoa da irudia eta batzutan gehiago da nola inpaktoa izan duen zugan, ez? Eta zer hartzen duzu mugimenduetatik. Pixka bat behar bada poetikoagoa da eta abstraktua aldi berean. Eta uste dut politena dela bakoitzak hartzen duela eta ukitzen zaiola zentzu batzuetan eta besteetan, ez? Hori galdetu nahi nizun baita ere, zuen ikuskizuna ikustera doazen jendeak, zer nahi dezue, ulertzea zuek azaldu nahi dezuen hori edo nahiago dezue ikustea eta norberak nahi duena sentitzea? Uste dut bakoitzak hartzea nahi duena eta baita ere gauza batzuk ukituko zaio eta beste batzuk ez. Eta hori oso ongi dago bakoitzak azkenean badauka bere motxila eta bere esperientzia eta horrek eragina dauka, baina nik esango nuke bakoitzak ardezala eta pixka bat irekitzea ez, esperientza ontara eta emozionalki hartzea nahi duena. Eta zuek, pixka bat beti zalantza izan dut dantza kontemporanearekin eta mugimendu abstrakto horiekin esaten genuena, nola eramaten dira zuek prestatzerakoan ikuskizun hau, ideiak gorputzera nola eramaten dituzue edo akaso modu naturalean ateratzen dizkizue edo nola koordinatzen da ordubeteko ikuskizun bat? Pues lan asko. Imaginatzen dut bai, ez? Prozesua handia da eta, froga asko egiten ditugu, ez? Baina batzutan, guretzako erraza da gorputza erabiltzea, espresioak, emozioak edo egia azaltzeko, ez? Baina batzutan gestu minimoak edo minimalistak, ohiturako gauzak egiten ditugunean, rutinetan eta gauzak, bertan badaude emozio asko, eta bertan azpimarratu beharrean gorputzarekin ez nola literalki egiten diren gauzak. Gauza txiki hauek niretzako nola oso garrantzitsuak dira non bertan egoten da pertsona eta bertan ikusten duzu eta hori politena egiten zaitu. Nola izan da ikuskizun honen prestakuntza ez soilik dantzaldetikan, aipatzen zenuen infraestruktura badezuela, nola prestatzen da guzti hau, nolako izan da prozesua? Bueno, pues 2 urteko edo urte bateko prozesua izan da, ez da nola astebetea edo egunekoa baizik eta ordua asko, entsaio asko, aukerak ere, eta hori niretzako zailena da aukerak egitea. Non lan asko eta ideia asko dituzunak, eta baina gero bazter batean utzi behar dituzu ez direnak historia hau kontatzeko, ez? Eta garrantzitsuenak ez direnak, baina
pena ematen dizu, zeren zerbait badago idei horietan zuretzako den garrantzitsu zati bat, eta utzi behar duzu eta desapego hori egitea batzutan zailena da. Baina esango nuke taldeko lan bat izan dela, eta uste dut hori politena izan da, non denok jarri ditugu gure ideian mahai batean, zuzendaria egon arren, denak parte hartu egin dugu, eta denen ideia desberdinak, ez da berdina teknikaria ideiena edo eszenatokiko, eszenografia, jantzi eta guztiko perspektiba desberdinak, azkenean egiten dutena da idei guztia antolatu eta ipintzen, ez dakit, Frankenstein moduko bat, baina polita azkenean, ez? Zein izan da prozesu guzti honetan, imaginatzen dut, hainbeste pertsona norbera bere iritzia ematen bere ikuspuntutik teknikariarena eta jantziak egiten dituena oso diferente izango da, imaginatzen dut. Zer da prozesu guzti honetan zailena? Idei guztiak uste dut hartu, eta behar bada joate un poco a la deriva. Hori da, ez dakizula nola joango zaren, zer egongo den, nola antolatuko den lan guztia ez dakizu. Azkenean da esfortzu bat bertan, baina un poco de fe, no? Nola ez dakizu nola joango zaren, baina badakizu taldearekin joaten zarela, eta uste dut hori da nola un poco la tropa, ez? Eta zer da aberasgarriena hainbeste buru eta hainbeste ideia egote horretan? Uste dut izanen dela egoa pixka bat alde batera uzten duzula. Non jarri behar dituzun beste ideiak baita ere kontuan, eta horrek azkenean eragina izanen du zugan eta beste ikuspuntu batetik ikustea, batzutan ez gertatzen dena baita ere zuzendariak edo, jende egiten duenean kreazioak eta, zu zaude zure ideiarekin, zu nahi duzu egin zure ideia, badakazu, nola, super konforme, horrela egingo dela, baina batzutan da, ireki atea. Behar bada, sorprenditu egiten zara eta ez zenuena ikusten, beste batek beste ez, perspektiba bat dauka eta azkenean hori uste dut dela, niretzako interesgarriena azkenean. Gustora gelditu zerate emanaldiarekin. Zerrekin gelditu zerate gustorago? Emanaldiaren emaitzarekin edo egindako prozesu guztiarekin? Egindakoa, biak, baina egindakoa. Egindakoa azkenean, izan arren bi edo urte bateko lan bat, transformazio asko izan da pertsonalki, ni baita ere zuzendari bezala, eta horrek eragina izan du baita ere erramientak eta beste perspektibak, eta baita ere batzutan ez ditudan gauzak garrantzitsuak hartzen, kontuan izaten, detaile hori txikitsuak asko eragina izan duela lanan, eta baita ere produktuan, edo piezantan. Aurretik egin dituzuen beste ikustaldietan funtzionamendu berdina izan dezue edo nolakoa izan da besteetako prozesua? Izanen da horizontala betidanik, baina batzutan gerta daiteke lan bat besteak dela zuzendaria eta non bestea auxiliar bezala egonen da laguntzen, eta beste batzutan egon gara biok zuzendari bezala, baina horietan zailagoena da erabakiak hartzea non desberdin perpertzioak daude eta hori desberdina da. Baina, esango nuke horizontala. Nahiko antzekoa orduan. Bai. Ikuskizunari begira, Rago, estetika aldetik nolakoa izango da, zer ikusiko du publikoak jantzi aldetik, atretzo aldetik, spoilerrik egin gabe, noski? Bale. Esango nuke proiekzio asko egongo direla, mundu plastikoa da, eta ez konkretua, orduan irekia. Baina pixka bat iluntasuna edo momentu bisual nola kuadro bat bezala ikusiko duten. Horrek jarri dezak. Bale, oso ondo. Aipatzen zenuen iluntasuna baita ere. Zer esan edo zu iluntasun horrekin? Pixka bat non barruko mundua iragartzeko aurrean, saiatu gara baita iluminazioarekin, teknikariekin eta guzti, argia batzutan eragin hori emanen duela, nola iluntasun txikitxo bat, nola intimitate hori ateratzen,
eta hori, bai. Ze garrantzi du ikuskizun bat sortzerakoan zuen kasuan behintzat estetikak eta eszenografiak eta espazioak ze garrantzi du? Osoa. Ni uste dut, antzerki batean ez da berdina kalean egiten duzun antzezlan bat edo bestea. Antzerkietan publikoa badago zu ikusten, eta bago fokoa zugan. Orduan, bertan ateratzen den objektu guztiak, eszenografia, pertsonak, eta guzti eragin handia dauka, eta baita ere, nola historio bat kontatzen ari zaren bezala, pertsonari jartzen ari zaiozu nola fantasia mundu batean, ez? Orduan, bertan dago historio hori. Zer biziko du ikustera doanak? Nik esango nuke ez dakidala. Bale. Zer esan nahi dut honekin. Bakoitzak azkenean hartuko du bertatik nahi duena, eta nik nahi dudana da bertan irekiagotea eta saiatzea konektatzen gurekin. Behar bada nik eta Rafak nahi izan duguna agertzea, zuk ikusterakoan ez zaizu hori eramaten. Eta eramaten zaizu beste leku batera, edo emozionalki sentitzen duzu beste gauza bat, ez? Orduan, irekia da. Gustatzen zaizue publikoak ez jasotzea zerbait zuzenean? Bai. Uste dut, badagoela, eragin bat non segurazki berdina, ez? Badago bertan konexio bat non berdinan sentitzen duguna, baina dago hutsune bat, eta hutsune hori zuk idatziko duzu zure barruan, zure esperientziarekin, eta dena arren baita ere egun hontan ikusten duzunean nola eragin izango duen, baina hutsune hori niretzako garrantzitsuena da. Zuk beteko duzu. Ados. Apirilak 28, asteartea Gaiarre antzokian. Bai. Zer da zuentzako Gaiarre antzokian dantzatzea? Bueno, oso pauso handia da, baita ere gure konpainiarentzako, eta baita ere pertsonalki Iruñakoak garenez, Gaiarren dantzatzea eta gazteak garenez, baita ere, aukera handia izanen da bisibilitatea izateko, eta baita ere pixka bat gure artea edo filosofia edo guzti azalerazteko, ez? Espero dezue jende asko gerturatzea bertara? Espero dugu, bai. Lehen egon gara behiratzen, Gaiarre antzoki handia da. Nien ezin inoiz bertan egon, baina ikusita zenbat jende sartzen den eta handia da. Moldatu behar izan duzue ikuskizuna espazio hain handi batera, edo ikuskizuna tinkoa da eta horrekin zoazte? Bueno, beti aldatu behar duzu zer, ez? Espazio batzutan handiagoa da, beste batzutan txikia, baina detaile txikiak dira, aldaketa horiek. Zuen lanetan, egoten da begirada jakin bat, ez da izaten edonolako begirada bat, nahi gabe ateratzen zaizue begirada hori, edo barrutik ateratzen zaizue? Uste dut artea kolektiboa da, ez? Orduan, denarren zuk eragina eta zure ideia izatea edo zu nahi duzuna azaleraztu, azkenean kolektiboko gauza da. Eta parte hartzen dugu kulturako gauzak ateratzen direnean, ez? Orduan, kolektiboa izango da. Ze paper jokatzen dugu horrelako gaiak lantzerakoan, edota gaur egun ditugun gai zailagoekin, ze paper jokatzen du dantzak hor? Uste dut espresio desberdina dela, hitzak daude, ez? Dago baita ere gorputza eta batzutan baita ere dago marrazketa edo beste espresio bat. Azkenean da hizkuntz desberdina. Eta publikoa prest dago jasotzeko hori? Irekia baldin badago, bai. Eta nola dago publikoa? Espero dut irekia. Azkenean prest daude eta etorriko diren jendeak uste dut normalean jaten direla ikuskizunetara ikustera, ez? Baina batzutan pentsatzen dute dantza oso abstraktua denez ulertu behar dutela. Baina batzutan ez da ulertzea, baizik eta bizitzea momentu hori. Eta eman dizuna, adibidez, historia hau kontatzen. Baina uste dut publiko hartuko duela ongi. Zer moduz ikusten duzu dantza garaikidearen egoeran Nafarroan edo Iruña inguruan edo? Uste dut orain
hobeto, lehen baino, gaur egun badaude gazte gehiago Garaikideko dantza egiten, eta baita ere proiektuak izaten, garatzen eta guzti. Osea, oso posik nago. Bai. Eta baita ere uste dut nola generazio desberdinak elkar lanean ari garela egiten, eta ez dagoela konfrontazioak garatzeko zuk zaude, orduan ez ditut lekua utziko, olako gauzak uste dut pixkanaka gazteak aldatzen ari garela, baita ere gauzak gazteen artean nahi ditulako eragin, ez eta baita ere komunitate bat bezala landu gauzak. Zuen konpainiak, Riart konpainiak, ja dagoeneko COVID-az geroztik, 5 urte gutxi gora bera izango ditu, badira urtetxo batzuk. Ibilbide horretan, non kokatzen da eta ze zentzurekin kokatzen da Rago ikuskizuna? Bueno, gure lehenengo aurkezpena izanen da antzerki batean, gu betidanik egin ditugu kaleko antzeslanak. Eta prozesu hau handia izan da, non talde batekin lan egin duguna, ez? Eta jakitea hori nola egin, batzutan ez daukazu erraminta guztiak, ez? Baina niretzako da azkenean ikastea guztiekin. Bueno, arigarria egiten zait ikastea denekin gauza ideiak eta guzti. Hau azu zait hasieran galdetzea, baina izena, Rago, ulertzen dut hogar buelta emanda, nondik bururatu zaizue hogar deitzea, buelta ematea, nondik datorri zen hori? Entsaio batean izan zen, zuzendaritza artistikoa, Enrik, bagenuen nola partekatzen, mai batean nola, a ber, ze ideia, Eta ikusi genuen, hitz egin nahi genuela asko nola sentitzea segurtasun hori, leku segurtasun hori. Eta batzutan, ateratzen zen gure traumak, edo nondik datorren gure kezkak, eta batzutan izan da etxea, gurasoak, zakit, aitona monak, bla, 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 eta esan genuen zergatik ez etxea. Nondik datorren gure beldurrak, eta kezkak, orduan, esan genuen, hogar, eta esan genuen, pixka bat ñoñoa, Eta azkena zen zuen zuzendariak, a ber, aldrebes? Eta esan genuen, pues bai. Baina pertsonak ez dakit, nola jende etorriko dena ez dakit ikusiko duen eragina hori, aldrebes. Azkenean behar bada nola, Rago, hogar, aldrebes. Agian bukaeran jakinda zerri buruzoan eta... Bai. Imaginatzen dut, oraindik Ragorekin zaudetela eta honekin buru belarri zaudetela, badezue buruan etorkizunerako beste proiekturen bat martxan, beste ideiaren bat, edo zer dator Gaiarrekoaren ondoren? Bueno, saiatuko gara Rago mugitzen, hori seguraski, baina uste dut beti gaudela pentsatzen zein den urrengo proiektua. Nik nire aldetik, banago orain DNA programan, eta egingo dut beste proiektu bat, Threshold izenekoa. Oraindik residentzia eta guzti egiten, orduan ez dakagu nola proiektua, baina gogoekin. Ados. Beste taldearekin oraindik ez dago ezer martxan. Oraindik ez. Vale. Eta Ragorekin aurre ikusten duzue Gaiarretik aurrera emanaldi gehiago izatea? Bai. Ados. Bukatzeko pare bat galdera gehiago. Zer esango zenioke Rago ikuskizuna ikuskizuna ikustera joateko asmoa daukan norbaiti, baina zalantzak dituena ez dakiela jun edo ez, agian prezioa gareste iruditzen zaio, edo bakarrik ez du jun nahi, zer esango zenioke zalantzan dagoen norbaiti? Irekitzea esperientziari esango nioke. Azkenean gauza gutxi egiten dira joan ematzutan kulturari begira, eta hau aukera izanen da, baita ere gazte guri aukera emateko zuri esperientzia emateko eta bidai batera eramatea zurekin batera, baina izango nuke irekia eta hartu lagun bat, edo zure amona, edo zure aitona, nahi duzuna, baina etor da dira eta bestela hartu eta jarri butakatzean zu bakarrik hori ikusten. Baina nirekitzea, ez da zer ikusi, ez da esperientzia
izan behar ikusteko gure ikuskizuna. Eta nola salduko zenioke etorri nahi ez duen bati? Bueno, behar bada, pues, eragina izanen badu mugimendua berarentzako, eta esan nahi dut, azkenean, betidanik bagaude gure gorputza lantzen eta guztiz, behar bada historia ez ikusi, baina ikusi behar bada gorputzak lantzen edo behar bada sorprenditzen zara eta agian ikaragarria izanen zaizu antzezlan hau eta nahi duzu gehiago ikusi, ez? Ados. Mi esker Idoia etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Bueno, tiketak edo entradak nahi baldin badituzte, badaude web horrian, Gaiarre web horrian, 6 euro dira. Oso merkea, bai. Eta hori, eta etortzea. Mi esker zu etortzeagatik, zorte hon datorren aste artean, seguro nago jende asko gerturatuko dela eta bikain joango dela, eta aurrengo proiektu batekin ere gonbidatuta izango zera, tenoski. Eskerrik asko. Zuri, hurrengo arte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur, hego-haizea ibiliko da, eta Kantauri isurialdean tenperaturak gora egingo du, zenbait lekutan nabarmen. Mediterraneo isurialdeko temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Orokorrean balioak 30 graduko ingurukoak izango dira. Giroa eguzkitsu egongo da, egun sentian behe-lainoa eta gero goi-hodeiak agertu arren. Arratsaldetik aurrera, bero-hodeiak ugaritu egingo dira, eta ekaitzak joko du han-hemenka. Baliteke txingorra ere egitea eta ekaitz guneetan haize bolada gogorrak izatea. Asteazkenaren hasieran zerua hodei gutxirekin egongo da, naiz eta lanbro eta lainogune batzuk sor daitezkeen. Goizetik aurrera haizea mendebaldera aldatuko da eta arratsaldean iparraldetik joko du. Kantauri isurialdean behe-hodeiak ugaritu egingo dira eta zerua baliteke iluntze partean hodeitsu geratzea. Hegoaldean ostarteak eta hodeiak, baina giro eguzkitsua nagusi izanik. Temperatura minimoetan aldaketa handirik ez. Maksimoak jaitsi egingo dira, ipar isurialdean asko. Kaixo eta ongi etorri gurera, Jon, zer moduz? Ongi. Lasai, bintzat, aztien zehar lasai egoten naiz. Hori izango da, akaso zure lanagatik imaginatzen dut. Agian ezagunagoa izango zera zure izen artistikoagatik edo DJ Bull. Konta iguzu pixka bat ezagutzen ez zaitunarentzako, nor zeran, zer egiten duzun? Nor naizen? Bueno, musika jartzaile bat. Nere musika estiloak edo, musika euskaraz. Eta jartzen dut gehiena. Eta urteetan ja banabil lanean. Eta Euskal Herri osoan jarri izan dut. Nola hasi zinen honetan? Nola hasi nintzen? Tolosako taberna baten. Hasi nintzen bertan orduan kasetekin. Eta grabatzen nien kasetak, jartzen nuen, gero musika jartzeko kasetekin ez da erretxa. Orduan nintzen dituen grabazioak, eta orduan hor jartzen zituzten, eta gero bertan etortzen zian bezeroak, animatu ninduten, kanpora ateratzea, osea, bai herriko plazetara, gaztetxetara, edozein lekutara, edozein herriko festetara. Eta hola, zintzen, gero, CD-ekin eta guain ordenadorekin jartzen dut. Kaseteekin hasi baldin bazinen, esan nahi dut duela
urte desente hasi zinela. Noiz konturatu zinen bazen eukala erantzun bat eta hortikan aurrera jarraitu zen ezakeela? Dena improvisatua izan zen, ez zen, hola nire burua ikusten oraindik, eta saio batzuen ondoren, azkenean juntzan arrakasta hartzen, gero nik gustora sentitzen nintzen, giroa sortzen nuen giroarekin, eta orduan jarraitu nuen, eta gero eta deia gehiago, gero jaietatik ere, herri askotara junaiz jaia, parranda itea, eta jende desente ezautzen hau. Izena, nondik dator DJ Bull? Izen hori nondik dator? Hori, bere garaian, garai haietan, bazeon telesail bat, telebistan botatzen zutena, eta antzegoen pertsonai bat, deitzen zen Bull. Eta nik justu garai haietan ere lea desente mozten nuen, eta antza omen nuen, eta Bull jarri ziaten, eta gero musika jartzen hasi nintzanen, DJ Bull, gehitu nion. Zer izena Bull, musika jartzetikan aurreago dator. Eta zen musika mota jartzen duzu, aipatu duzu euskal musika izaten dela. Euskal musika barruan edozein musika jartzen duzu, edo badaukazu estilo zehatzen bat? Ni saiatzen naizena da jendea dantzan jartzen. Folkismo puntutik gero igual punkagoa, ska, reggae, euskaraz egiten den musikatan estilo gehienak jartzen ditut. Gero musika internazionala, mestizajen pixkat, hori, ska, balkan, reggae. Zure egoten zenetan, DJ bezala egoten zenetan, aipatu duzu bilatzen duzula, jendea dantzan jartzea. Zergatik bilatzen duzu hori? Funtsa dalako, nire ustez, azkenean musikarekin disfrutatzea. Eta pixet pesaz. Azkenean, gero estatiko balin badago jendea, zailagoa izaten da musika jartzea. Eta zer bere izten zaitu beste DJ batzuetatik? Guapagoa naizela. Hori bromazan. Erantzun hona. Zezagit, agian euskarari nik garrantzia handia ematen diot, eta igual bestek ez dutean ez dakit hori bakoitzak jarri beharko du, zergatia den. Nik euskarari garrantzia handia ematen diot, eta orduan nire saioaren 100% hartzen du euskara. Euskaraz egiten dian abestik. Orduan gian hori da, zagit. Jatorra nahizelako. Nik hau galdetu nahi nizun. Ni egona naiz, parrandan zure musikarekin, eta galdetu nahi nizun, ea ipintzen duzun musika, ea jartzen duzun aurretik prestatutako zentzu batekin, edo momentuan pixka bat intuizioak eramaten zaituenera? Ez, abesti, beti. Hori inoiz ez dut eraman ezer prestatua ez dut. Ez dago saio bat berdinik. Nire saioak denak dira ezberdinak, bakoitza, jendean arabera, momentun arabera, orduan arabera, juten naiz, bide bat egiten. Horrek ere emango dio zailtasun puntu bat, imaginatzen dut, momentuan erabaki behar izateari? Ez, gero jendearen eskaerak ere kontutan hartzen ditut. Ez ditut dena ikaso egiten, baina bai ematen diate bertakoaren argazki bat. Orduan,
nolabait, beti eskaerekin, eta nik niri bururatzen zaizkidan abestiekin, azkenean errexea egiten da, batzutan zailagoa, esaten ditut bertzela, jendea ez badut lortzen mugitzen, mugiaraztea, hori gero eta zaila egiten zait gero jartzea. Musika, abesti bakoitza jartzea egiten zait zailagoa. Inoiz gertatu izan zaizu ideiare gabe gelditzen momentu batean? Kantua bukatzen da eta hurrengoa zein jarri ez dakizu? Baina beti badi, abesti, beti funtzionatzen duten abestiak gehienetan, bintzat, komodinea moduan dianak. Asko baldintzatzen zaitu publikoaren erreakzioak, imaginatzen dut garrantzia baduela, aipatzen duzu publikoa mugiarazi nahi dezula, dantzarazi nahi dezula, zenbat, ze puntutaraino baldintzatzen zaitu publikoak? Publikoak eskaintzen dit nire giroa, azkenean publikoak egiten ditun erreakzioak beharrezkoak ditut. Nik musika jartzeten moduan, prestatuta eramango banu, azkenean ez nun izango olako zalantzarik. Jarriko nun saioa, eta batzuidi gustatuko zitzaien, beste batzuidi ez, baina blokean jongo zan. Gabio, nik behar dut jendearen erreakzioa, eta erreakzioa horrekin jartzen dut hurrengoa. Eta igual hurrengo hori jarri dudana, eskatzen dit nik nire eritziz, beste hori jartzea, bestea eta bestea, eta gero begiratu nola funtzionatzen duen, eta bestela beste bide bat hartu. Ados. Jon, zu egon zera Euskal Herriko plaza pila batetan, badago saioren bat bereziki gogoratzen duzuna, edo badezu plazaren bat baino gehiagotan egon zerana, edo kariño berezio hartu diozuna? Bai, gauza bustitzea, gero, hau ez dizu aipatu. Baina batzuk, leku bakoitzean berezia dianak, ez? Adibidez, Nafarroan, Iruñan, San Ferminetan, herrikon, izaten da leku bat nun oso lasai egoten naizena, giroa justu nire giroa da, eta hor oso ongi. Gipuzkoan Oreretako auzo batean, Gaztainon. Hor beti saioa bukatzen da egunez. Eta urtero ez dakila zenbat urtetan jo naizen, urtero errepikatzen dudan plaza bada. Bilbo, Aste Nagusian, badia leku oso kutxuna diana. Eta badago saioren bat bereziki zaila egin zaizuna, edo imaginatzen dut anekdotak ere izango dituzula, zailtasunen bat izan duzu saioren batean? Hori, askotan nik ere antolatzen dunarekin, askotan izan ditut eztabaida, aurre ikusten dut ez dula funtzionatuko. Hala ere, antolaketa, jaia dien programazioa, bete behar dan hortan, behiek pentsatzen dutelako funtzionatuko dula, eta, adibidez, igual egun gogor baten ondoren jartzea, jendea ez dagona parrandarako oso zaila dut mugiaraztea. Eta gero, aparte mugiaraztea, bertan egotea ere. Osea, ez bakarrik mugiaraztea, ez dut publikorik, igual. Eta gertatu zait hori. Eta, hala ere, filosofia datu behar duzu, eta orduan da, zu pentsatzen duzuna, jartzea. Erreakzioik ez dituzu. Zer da zure lanaren gauzarik zailena? Zailena? Bai. Ni, agian bidaiatzea, etxetikan ateatzea. Hori askotan itezait zaila.
Gorputzaldi igual berdina ez duzu, beti. Eta badie momentu, ostras, dagoen, araño joan behar naiz. Igual dia ordu terdiko kotxe ibilbidea, hori oso gogorra itezen. Gero bertan, gero gainera badagit. 5 minutu musika jartzen, eta nire gorputza aldatu egiten da. Zori, ala, ez, zinean, edozeinek du, holago, ez, gorputzaldik, eta buruan, sobeto gogorra egiten da, ze buruan duzu, dena eman behar dezula. Osea, edozeinei, eskaini behar diozu, dena. Naiz da igual, 6. egun segidan, hori ahaztu behar dezu, 6. egun segidan dala, baizik eta mantendu behar dezu, 100% eman behar dezu. Hori gogorra egiten da, baita ere. Zer moduz ikusten duzu DJ-en egoera Euskal Herrian? Azken aldian, jende asko ateratzen ari dira, DJ asko daude, jaietan ere geroz da DJ gehiago ikusten dira. Bai, gero aurrekontu aldetiken ere erresagoa da. Betetzea DJ batekin, talde batekin edo baino, ez? Eta posten hau jendea ateratzea. Osea, azkenean hori esan nahi du lago, musika maite duen jendea badagola, eta hori transmititu nahi duna. Gero musika estiloak, hori niretzako utziko dut. Hori ez zait bate gustatzen besteen lana kritikatzea eta hori niretzako. Sentitzut, Zer falta da giro honetan? DJ-en artean eta zer falta da? Nire filosofiatikan begiratuta, nik igual agian ikusten dut euskarari leku gehiago eman behar zaiola. Leku gehiago hartu behar dutela DJ-ak. Nire ikuspegetik Osea, sakondu gabe estiloak eta bar. Bai, hizkuntza aldetikan, bai, badago produktua, badago musika euskaraz. Eta nire ustez, leku gehiago beharko lukela. Hoi da nire eritzi pertsonal. Gaur egun, itxura ematen du, DJ askok ez dutela soilik musika jartzen. Espektakulo bat eskaintzen dute, dantzare egin dezakete, sare sozialetan ere mugitzen dira asko. Nola bizi dezuzuk hori? Pentsa nik, igual emango dut musika jartzen igual 30 bat urte. Teknologia evoluzionatu du, musika jartzeko modua, bai sareak, denetara aktualizatu behar izan naiz. Eta zaila egiten da gero eta gehiago, ze azkenean gero eta zarragoa naiz. Eta ulertu behar dut gazteidi gustatzen zaien musikak gero beraiei jartzeko, ez? Orduan saioak behaientzako izateko ere. Imaginatzen izango ziten, adibidez, nire garaiko musika, nik ezin dut edozein lekutan nire garaiko musika jarri. Leku batzutan funtzionatzen du, segun publikoa beste edade bat duen, ez? Baina azkeneko topagunen izan ditzen, eta ondo funtzionatu zuen. Imaginatzen dut, zuretzako ere erronka bat izango dela esaten zenuena, ez? Jaietan, akaso, 20 urtekoak izango dira beti bertan, zuk aldiz urteak geroz eta gehiago dituzu, denok bezala,
Erresa da egunean egotea, musika berria ezagutzea eta beti izatea zerbait prest jende berriari eskaintzeko eta 20 urteko gazte batzuei beti nahi duten hori emateko, komila tartean. Azkenean bakoitzak filosofi bat dugu. Hortikan atera gabe barneratzea gaur egungo musikak posible da. Estilo batzuk ez ditut gehiegi jorratzen eta ez dituko dago gustoko, ez? Baina, bueno, nik jartzen ditu denakin, pues, jendeak harrera ona du eta deitzen hau. Orduan, ongi funtzionatuko dute, ez dakit leku guztietan, baina, bueno, gehien askotan bai. DJ izateak aldatu du, zuk musika entzuteko dezun modua? Entzuten, ez dena, musika estilo, dena entzuten dut. Gero kritikatzeko eta gero jakitzeko gustokoa dudan edo ez, dena entzuten dut. Gero nik sailkatzen dut eta jartzen dut gauz batzuk eta beste batzuk dijoazte hor, zaborretara. Iritsi gera, eginen izun galdera garrantzitsuenera niretzako. Kuriosidade asko sortzen dit, zuk DJ kabinetik kanpo edo DJ paper horretatik kanpo, ze musika entzuten duzu? Kuriosidade asko sortzen dit, euskal musika asko aipatzen duzu, jendea dantzan jartzea, baina gero zuk etxean, zure plazererako, ze musika entzuten duzu? Aipatu ditzakezu hiruzpalau talde erreferentzia moduan izateko besterik gabe, Bueno, nire referente haundiena Manu Txau. Manu Txau izan da. Eta lortu nuen berarekin egotea Lizarran. Eta Manu Txau eta tankera horretan dauden musikak desente entzuten ditut. Esan dizudan moduan denetarik entzuten dut. Denetarik, gero musika base hori izateko. Zer dator orain, hemendik aurrera badituzu emanaldiak edo imaginatzen dut udara gerturatzen ari dela eta hor izango dezula mugimendu desente gehiago? Bai, desente. Urten ere, handikan desente mugitzen nahi da, eta osasuna dugun bitarte jarraituko dugu. Aipatu dituzun betiko plaza horietan ikusi ahal izango zaitu gaurten ere bai? Bai. Hor, aipatu ditudanan, bai. Eta hainbat gehiago. Eta nonik... Barkatu? Hainbat gehiagotan ere baditu dala, bai. Adibiliko gera orduan ikusteko. Non ikusten duzu zure burua 5 urte barru, 10 urte barru? Nola ikusten da? Ez dakit. Urtea motelago pasatzen da. Osea, gero eta zarragoa zarenen motelago eta orduan poliki urtez urte eta ikusiko dugu. Aber noraino goaz edo noraino iristen garen. Ados. Bukatzeko pare bat galdera botako izkizut, Jon. Lehenengoa, zer esango zenioke gazte bati, DJ gisa hasi nahi duen gazte bati, zer esango zenioke? Musika maitatzea. Lehenengo, eta lehenoa aipatu duena. Euskerari lekua handia egitea, alba da. Aldan lekua handiena. Badakit ez dala erresa, ero jendeak beste gauz batzuk entzuten ditu, eta beste gauz horiek nahi ditu, eta hori, azkenean sinistea egiten duenakin.
Ados. eta horrekin aurrea jutea. Gomendioa botata orduan, entzun duten guztientzako gomendia bertan dago. Eta bukatzeko, Jon, zergatik joan beharko genuke zure saio batera? Zergatik gomendatuko zenuke zure saio batera bertaratzea? Ikaragarri pasako duzulako. Izango da, ongi pasako duzu, zipiko, humorez, eta alaitasunez, gaua motza, gau ez balin bada, eta bestela egunez balin bada, gauarekin juntauko da. Mi esker Jon gurekin izateagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Hola, bueno, mila esker zuei ere eman didazen txokoaran gatiken, eta segi, hola. Plazer bat zuen izatea, Jon. Mila esker eta hurrengo arte. Bai, zuei ere. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.